Maite autoa? Bai? Ongi. Ongi aitzen da. Hola? Amo. Zeraki? Eta... Siberua matutzu eta elitzak hamabigarren mendekua. Eta halako elit batetan igande batez, neska gazte bat eta oro joan ziutut komuniatzea. Eta neska lerratuik auspeze hori zuzut eta kibelaldi guztia geritzen. Eta jauna pentzak errantzizu Kristi maitia. Eta dira soegin. Bertzena oro isutu gozide. Katar bat errantzizun hala jinkoa begipa bede berri ez irriskatu. Eta... Bai. Siberuan markizi eta leheno bideik etzen, bidea bazien banan bide zarrak eta hoi gudorstatu dute bideak eta ordian gudorstatu antzinetik behar zuten eta amaostetai norbaitek azaimak hautatzen zuten eta jausten zen behiti eta zamariakin, manduakin, asuakin, bakizu komisione eta behar zuten guztiak ekartzeko. Eta jure joanek, siberutarrek eraiten dizie hori ekorro, montura, la montura, montura. Eta beraz, joanek horretitzen montura azkar bat. Eta kargatzen aitzelaik gatza eta hilarra eta orotai maitezakozu gainia. Eta aizezen ala jinkua gain hartanen lagunek ikusi doktela aizen montu azkarra. Kobratu lehen zigabe. Bo, eta... Ba, eta... Lagunek eta ikusi dutela izen montu azkarra erosi duan erosi zantu. Eta eman zizun hilarrak eta gatza eta bertza zumait eta patatak eta gaineat igantzuzun ekipi tiapa bortila babiate. Eta beti goguetan aizuzun ala jinkua lagunek ikusi dutelaik hau erosi duan montu azkarra erosi zantu. Harriatu zen gaineat heltuzun, tartain guzian behazizun. Eta berat, azitzen bere montua deskargatzen, eta tartainek ezakoten ele mont bat emaiten. Eta berak ordin, ikusi duzien montua? Eta bai, zerrik ire montua? Eta beretik eta bortulaino. 100 kilo bizkarri nekarri ditzu, eta gizon bat. Abai, eta gizonan utzi duzie.